Zerrotezureustez, zerrote zure ustez askeguneak berezi? Elkarbizitzaren egotearena eta sortzen den geroa emozioaren beteta, tentsio uneak edukitzea, egiten ni hori gogatzen naiz, ba, dela, ez dakit, arre gai gero jarraitzeko, ez? Osea, lortzen duzun konplizitatea denekin eta bai auzipetuekin, bai parte hartzen duten jendearekin, ba, netzat hori esan da erregai nagusi denetakoa. Gaur astelena izaki zuk zer egin duzu gaur hemen egoteko? Oporak hartu dituz lanean. Auziperatuei eman behar diagulako gure babesa, ez dakit, herriak batu behar dugu eta noizbait lortu behar dugu epaiketak gelditzea, gutxinaka azten gara hola eta nik uste dut dela, oso garrantzitsua dela jende pila bat bertaratzea ona. Ba, azkenean eramango dituzte seguramente, baina inbar dugu harik eta oi hartzun mediatiko handien izatea, eta ba, hori gure gazteak ez epaitxaren eta gure kideak ez epaitxaren bidean ba, lagundu behar dugu, ez? Eta zein izan da arrazoi nagusia gau hemen pasatzeko? Bueno, ba, elkartatzen da dirazi, eta ze oso egin behar dalako, ba, etorri. Ez dakiz erregin, eta, bueno, ba, nire aportazio hori bada, ba, horixe. Hor txamaitzen da, bezerik ez. Ni Donostin eta Iruñan. Egon da, berdin. Eta zein oroitzapen duzu askegune horietatik? Ba, ez dakit, ni Iruñakoa bizi nuen intentsoagoa, azkenean, bueno, ez dakit, burlatakoa izan da, bizi nuen gertuagotik, eta oso oroitzapen onak, osea, momentu gogorrak, baina orokorrean polita, ze gazte asko batu ginen, eta ez dakit. Zukere ze oroitzapen dituzu? Beldurra ez izatearen sentsazioarekin gelditzen naiz, ez? Hor, pues, arresi horren barruan sortzen den ahalduntzea edo, ez, guztiok batera egotearena horrekin geratzen. Osa, neukan beldurra eta azkenean atxiloketa bat egitera zetozen eta bere zera guztiekin, baina zein gogoratzen duzu zukupe hola bere xiki? Hombre, ni batez ere Donostikoa, ze hor bai, kao, Donostiko horre hon nintzen, ba, auzipetuekin biltzen eta bilera asko, askeguna sortu baino lehen, eta neri markatu egin zidan hori, askegune hori, eta oraindik ba, lagun mina dauka Donostian, ba, ez ezagunak izatetik, orain lagun minak izatera, bizita joaten naiz batzuk ikustera, eta, bueno, nik oso bihotzean dauka Donostiko askegunea. Eta hitz batean definitu beharko bazenuke askegune bat, zein itzibiliko zenuke? Jo, ba, auzolana eta kompromisoa. Azkeguneak hori, berak esaten du, ez? Hore, azke sentitzaran gune bat eta azke sentitzaran momentu bat. Zergatik da importantea Loiolan azkegune honetan egotea? Hombre, oso importantea da, nik uste dut pausu oso importantea dela epaiketakin gelditzeko. Nik uste dut, berrogeiren gazteren absoluzio eta gero epaiketa hau lekuzkampo dagoela. Bo, beti egon izan da lekuzkampo kidak epaitxa, baina orain gero eta gehiago, eta uste dut egin behar dugula eta gure indar guztiak bideratu behar ditugula, epaiketa gelditzen eta Euskal Herrian normaltasunez bizitzeko bidean. Hemen ez gaudelako bakarrik bere eskubideak zeratzen, babesten, baizik eta guztionak, ez? Ba, azkenean epaituko dituztelako militantzia politikoagatik eta hori guztion, osea, guztion eskubideen aldarrikapen bat da. Niretzako holakoa beharrezkoa dire hau baino gehiago, hor bide gara urteatan zehar desobedientzekin behar dela eta desobedientzekin behar dela eta ondan amaitu denean desobedientze bat amaitu inda orduan. Eta, bueno, hori zen bultzatzeko. Metodo batzuk amaitu badire beste batzuk jarraitu beharko dela hau amaitzeko. Ez dela amaituko sekule de. Eta bakotxan esfortzu eta bakotxan sakrifizioa eta hor jarri behar dugule. Egingo zenuke deialdia zuk ere herriari ona etortzeko? Bueno, animatu jende guztiari ona etortzeko, benetan gaudela gauza oso interesgarriak egiten, eta benetan horrela lortuko dugula. Honekin gelditzea, ez da beste gauza batzuekin, beraz, animatu eta etorri giro bikaina da, tentsioa bai, baina giro bikaina bai, osea. Ahotsa.info